Bueno, ba, hizkuntzaren esparruan berezigi, nahi dagokian esparru hontan, ba, nahi dut erabaki nik eta beste batzuk ere erabakitzea euskararen alde itea, hain zuzen ere euskaraz bizitzea izan daila gerozta autu zabalagoa, gerozta autu atseginagoa, errezagoa, baldintza egokitan itenan autu bat. Iruzten zaidalako, bueno, nimetzat ala biziet, euskal herritarra naiz euskera daukadalako, eta hor, hizkuntza ikuspegitik, iruzten zait, jendeak euki dezaken hizkuntza hautatzeko eskubidea, gero eta gehiago munduan hizkuntza hautatu ingo dira, hor, indarra emar deula, euskera autu hoien arten aurrea samarren egon den, euskal herrian izan den hizkuntzarik hautatuena, etorkizuneko Euskal Herrian, ba, euskaldunok eroso bizi daitezen, bizikidetza euskaldun baten.